Danborren taupada patxarosoa, malko zilegien arrastoak. Nola ez entenditu sofritzen ari zarena, hain gazte eta largun. Ah, agor daitezela iturriak, jela dadila zua. Baina ez da bizitza hemen bukatzen, orain antxonen onerako. Eta zuri gogor egiten bazaizu ere, pentsatu ezin baduzu ere. Beste gizon bat bilatu behar zenuke, hori bai, antxonen onerako. Gorrotoaren ordez, alekin guztiak egin arren sortzen ez den gorrotoaren ordez, tristura biribil bat. Txema bueltatuko balitz, urrezko akazia guztiak estia dariela, leiotik sartzen. Horretarako udazkena izan behar, urriaren azkenerako egun bat. Udazkena, baina antxonen eta nire buruaren gainean, iletik bizkarrera, oraindik udako olatuak. Baina bularrean, niretik antxonenera, mendaren usain bizia loretan. Edo hobe San Jose lora apalak, burutik bera, ustekaberik gabe. Baina horretarako udaberria izan behar. Ez, hobe udazkena. Enaiz sekula beste udaberri batera helduko. Sustraiak lurraren sabeleko susko odolaren bila, zangoak eta eskuak eguzkiak lurrean egiten duen zirkuluaren gainean, eguzkia mugitzen deneran, beroaren atzetik. Orduan berriz, akazien erdoilezko urrea leiotik, zuretzat txema, eta antxonetan ni salako leioaren aurrean, lurrean eserita, edo hobe, leioan marrubiak natarekin jaten. Natarekin eta algarekin. Sua, elurra eta algarekin. Nork esan du elurra eta sua ezin adiskidetu direnik. Odola, natarekin eta algarekin.